San Lorenzoko jaiak hasi dira eta Zapigorriaren saio berri batean gaude. Atertu du, baina aterkia eskuan daukagu, izan ere ikusi ze panoramarekin hasi dugun goiza. Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurin orkez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut gaurkoan, gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan hasten nazi. Eta gure ondoan daukagu Iñaki, dantzari ohia. Eta, ez dakiz, ze giro lagunekin bildu zara, zer kontatu nahi duzu? Elkartu gara goizetik eta etorri gara eskartzara maiketako hartzera, indarrak hartzeko eta kanpoan ere giro ez dagoenez, hemen lasai egotera. Geroz asmo paseiora eta... Bai, joango gara intxupinazora, eta gero, bermutiko hartuko dugu eta bazkalduko dugu, hortzar taldekoekin batera, eta, gero egun pasa. Bazkaria non egiten duzu, Normalean kalean, hortzadarrek duen egoitzan ondoan. Egiten dugu hortzadar eta Iruña taldeko batera, gauza da gaur olako guraldiarekin, atertzen ez badu behintzat, eta Euskalon egiten dugun. Bai, eta txikiek intzako ere gauzak badaude, ez? Gaur, zer badago? Bai, kilikiak, ez da maioa, zer dago? Kilikietara joango gara? Badira kilikiak, aurrintzako jolasak ere, eta, giroa dago bitartean, musika ere dago bitartean, umeak ere gustora ongo dira, beraz. Oso ondo pasa, eta ikusiko gara gaur egunean zer, ze bai goiz eta bai arratsalde zemendik ongo gara. Oso ondo. Ondo pasa. Ea tertzen duen. Hala, agur! Aurten korporazioan kide berri bat dugu, txupinero nagusi gisa, Izan Sánchez, eta orain berak sinatuko du akta liburuan. San Lorenzoko jaiak!
Eskumuturrak loturik, baina biontzat libro, euskeraz oiuka. Gauarekin larrutan lizunta zeken, eta peala pikoan zora menera arte. Hey! Larretan oio hau pitu hau, hey! Talkaren topada, pozoiaren zaporea, kantatan zaeda, gora zarre, ardoari, hola San Berdin! Eta hemen gaude San Lorenzoko udal taldearekin, alkatea elkarrizketatuko dugu, Oier, eta bueno, hemen ditugu beste kide batzuk, eta kontatu pixkat ze giro eta bar. Bueno, gaur etzaigu atera sobera polita eguna momentuz, ematen du atertuko duela gero, baina gogotxo etorri gara urtero bezala, San Lorenzo kaleko jaiak ospatzera eta asmo horrekin etorri gara. Orain bermuta izanen dugu kaleko ostatuetan, gero bazkaria, aurrentzako kantuza jendeak abesteko, gero aurrentzako jolasak, eta maituko dugu urtero bezala ohiko afari autogestionatuekin eta dantzaldia Jarauta 69 txarangarekin. Euskal Herriko txarangarik hoberena. Hoberena, dudari gabe. Eguraldia hitz egin duzu, kohetea bota duzuenean, egon da horrez, amago egin du eguzki ateratzeko, baina berriz ere estali da, igual suziri gehiago botarko ditugu edo...
Ba, hala ematen du, beharrezko baldin bada, bazkalostean botako ditugu behar bezain beste, baina bai, ematen du hor egin duela pixka bat imintzioa hor atertzeko, eta egia den. Gaizki ulertu ez badugu, figura berri bat gehitu da urten udal taldera, ez? Txupinero edo ezakit nola izendatu duzuen. Bai, iaz arte, iaz hil zitzaigun korporazioko kide maitatu bat, Andoni Iribarren, eta pixka bat leku hori edo funtzio hori betetzeko asmoarekin, hemen dugu Izan Sánchez, ardura horrekin, eta Zaki zerbait esan nahi duzu, nea pozik zauden edo? Bai, aurten nire lehen urtea, baina oraingoz dena ondo, dena pozik nago bai. Ikusi ahal izan ditugu ere, Iruñeko udal taldeko kide batzuk, ezakitzuei itzal egitera etorri diren edo? Ez, nik uste dut jaiaz gozatzera. Beti San Lorenzo kaleko jaiak oso anitzak eta zabalak izan dira, eta hemen ateak irekiak ditu edonork. Udal taldekoa izan, benetazko udal taldekoa izan edo ez. Bai. Bueno, oso ondo pasa eta ikusiko gara egunean zehar, ze arratsaldean gu ere berriro igoko gara. Eske ondo pasa. Venga, bai. Fanfarreko kideekin gaude eta ez dakit ze girorekin altxatu zareten gaur, ze asmorekin eta, bueno... Giro euritsuarekin. Bai, eta primera pasatzeko intentzioakin, ez? Berdin du, egualdia ze egiten duen. Alaxe. Zer goizetik elkartu zarete amaiketako hartzeko edo... Eguerdian. Eguerdian gelituga. Amaikatarrik 12 kaldera gelditu eta... Guain apazkaltzeko intentzioakin eta gero ikusiko da. Eta gero merendatu. Menua esagutzen duzue, bazkariko menua edo? Ototasun menua zen den. Sorpresa, ez dakit. Betikoa. Eta egun osoa jotzen edo ja gero aparkatzen dituzue tresnak eta... Aparkatu. Atxalde hemen ondoko tokatzen zaia, así que... Jendea gonbidatu nahi duzuen San Lorenzoko festetara hurbiltzera. Bai, baituzu hartazi batzuk. Hartazia baituzue. Ez. Gila mozteko, ez. Gero bilatuko dizkizugu. Bai. Hemen tartonetan grabatuko nauzo. Oie, Badu etorri dituzela, dakit zer dagoen. Pila kargatu orain bazkaltzen eta, lehenengo bermuan eta gero ja bazkarian pila kargatu eta parranda, ez? Ederki. Aportzadar, eh? Vale. Bueno... Eta giroak ez du asko laguntzen, baina jendeak bai girotu duela arratsaldea eta oraintxe bertan Iruña taldeko dantzari ditugu San Lorenzoko ingurutxoa dantzatzen. Dantza berria da eta jantzi berriak ere dituzte, ziur ere gero kontatuko digutela nondik sortu zen ideia eta nork egin zituen jantziak ere.
taldeko kide batekin, Xabirekin, okerrez banago. Ez dakit, kontatu pixka ze giro izan duzuen goizetikan. Kaixo, txaldeon. San Lorenzo eguna da eta guretzako segun polita da, ez? Azkenen gaur goizetik hasten gara kalea animatzen, ez? Azkenen gure kalea hori da. Eta, Kosaltzetik hasi, txupinazoaren ondoren hortzadarre dantzatzen du, hortzadarrek eta Eruña taldeko kideek elkarrekin bazkaltzen dugu, gero arratsaldean guk dantza saioa, orain poteoa eta gaben afarle ondoren, Jaraute 79 jotzen du, primerako eguna da, bertakontzat. Eta galetu behar nizu, normalean Bazkari okerrez banago kanpoaldean egiten duzue, baina urten uste dut posible izan ez dela, nola antolatu zarete bazkaltzeko? Ez du. Zeren azkenen kalen egoten garen guztik sartu gara hortzadarren, eta noski, lekua ez da oso zabala, sartu gara, baina norbaiteko komunera joan behar baldin bazuen, edo jana banatzen aritzen zena, nahiko ez du gebiltzan guztik, orduan, bazkaldu dugu, giro ederrean, soinua ere izan dugu, baina horixe, ez du. Eta ja bukatzeko galdera bat, edo galdera eta erdi ez dakiz zer den, ingurutxoa propioa daukazue, San Lorenzorako sortua, ez dakit pixkat kontatu aldi guztun horren inguruan, jantzi berezi hauen inguruan eta? Hor nahi dago hitz egiteko, ez? Baina, berez ingurutxo honek 3 atal bezala dauzka, ez? Sortu genunen 3 atal berezu nahi genituen, lehendabizikan dantza eta arropa, gero musika, eta 3. atala da, alor investigatzailea edo ingenuna, ez? Taldeko bik hartu genituen bai koreografia, bai investigazio lana egiteko ardura, eta musika esan genion taldekoa ez den Aitor Urkizari konposatzeko. Eta, hiruen arteko elkarlan bat izan zen, Mikel Ripodas, Aitor Urkiza eta nire arteko lan bat izan zen, lan nahiko estua, mardula, lan sakona, eta nik uste maitza nahiko positiboa dela, ez, gauzak aldatzeko egon daitezke, baina orain gozola mantentzen dugu eta urte askoan irauten duen. Disfrutatu eguna, ez dakit hor musikariek zerbait esan nahi izango duten, edo ospa egingo duten, baina hori oso ongi pasa. Eskerrik asko. Gero arte!
Lehen eska hau, auspoarekin topatu dugu, eta orain auspoa beste zerrengatik aldatu du. Bai. Pila kargatzeko edo? Pila kargatzeko, auspoa baino beto kubata. Egun luzea, ez? Bai. Bastante. Bazkarian estu ibili zaretela. Aurten bazkaldu bar izan dugu hortzadarreko lokalean, eguraldia dagoelako pixka justo, baina bueno, ongi. Hori zer meriendatzeko prest edo? Bai, relleno pixka jaten dugun, eta gero afaltzera. Non afalduko duzue? Hemen txelo, Iruña taldeko lokalaren aurrean, eta gero juergika pixka botatzen dugu. Oso ongi pasa. Agur. Eguna luzea izan da, eta gau ere ziurraski luzatuko da, eta pila kargatzeko eta falda aurretik ere indarrak hartzeko zer hobe hemen daukagun relleno edo betea baino. Gainera San Lorenzo ez da bakarrik folklorea eta dantza izan behar, jatea ere Nafarroako edo zein beste festatan bezala ere jatea garrantzitsua da, eta Laurendi elkartean gaude, haiek prestatzen dute bete merienda hau, eta pintxo batera gonbidatu gaituzte, así que nik ere hartuko dut.